grafo planetaren prozesua. Wikian nahi beste horri sortuko ditugu. Taldekide guztien artean, lanak banatu eta kontutan izan behar ditugun datak zehaztuko ditugu, noiz eta nola egin jakiteko. Sakontzea nahi ditugun atalei buruzko ikerketa bat egingo dugu. Gure gaiarekin lotuta gehien komeni zaizkigun formatuak aukeratuko ditugu. Gure herriko mendi eta basoen planoak gehituz, zahartze aktiboan lan egiten duten erakunde eta linkak txertatuz, energia sortzeko aparailu desberdinen irudiak eta deskribapenak sartuz, edo tribu desberdinen bideoklipak gehituz. Ipuinaren ezaugarri nagusiei indarra emango diegu wikia maketatuz. Audioak, bideoak, aurkezpenak, web desberdinetara linkak, enbedak, Creative Commons lizentziadun argazki eta musikak erabiliko ditugu. Errepasatu wikia akatsik egon ez dadin, eta beste ordenadore batzuetan probatu ea ondo ikusten den.